Txelista Luis Fernández, Euskadiko Orkestakoa eta Euskadiko Gazte Orkestakoa barkatu, zuzena izatearren. Eta izan da prozesu bat oso experimentalki, baina beti izan musika eta literatura, ez? Noski, Henry Bengo inventariun bat, beti izan dugu hor zea bezala, ez? Orduan, Nueva Yorken, ez dakit, esan Nueva Yorken izan zen, Nueva Yorken gitarra erosen nuen, hori badakit. Motxila galdu, Air France galdu zian bezala, hori esan behar da. Oso moskeatuta nago konpainia zehazkin, estatuatuakoekin eta Europako batzuekin. Eskubide, kontsumitzaien eskubideak urratzen dituztelako, eta nik uste horri egin behar dela, horre egin behar da benetako borroka, ez? Eta gizabanakoak egin behar dugu, Orduan, poltsa desagertu horazi zidean, arte magiaz edo Air Francek eta gitarra batekin etorren nintzen, ez? Nire pixka bat atrebido xamarra naiz, poltsari gabe baino gitarra batekin, ez? Hori izan zen Nueva Yorken, baina gero nik uste hiriak beti egon dira gure historian, ez? Oinarkez Alemaniara joan bezala, beti daude oso presente, ez? Eta ez da herriak ez digulako zehatzen, ez? Herria da gure amalurra, ez? Da gure Mikel Laboa, ez? Hori hor dago, da gure amaren sukaldea, ez? Baina jende asko hiria aipatzen dezula eta muzin egiten diozula herriari, eta inundik inora. Ez da bateragarriak dira, oso bateragarriak gaina. Euskal Hiriaren inguruan asko hitz egin dut, ez dakit sekula egon den kontzepturik, ez dakit. Bai, osatzeko... Batxartu ulertuagorik edo, behintzat diskutituagorik, ez azken aldian. Bai, badakigu, ez. Bakoitza ikusten dugu gaian nahi duen bezala, nik ikusten dut horrela. Eta gaina uste dut, evidentziak jasota ditu dela edo jasotzen ari naizela eta jasoko ditu dela ikusteko nola bateragarriak izan daitezken, ez? Claro, estremotara eramaten badugu beti bezala, grisian ez gara gelditzen, ez? Eta ez grisa epelkeri puntu horrekin, ez? Baizik eta Oregon entrenak daude. Oregon oso berdea da. Eta Oregonen sekulako bizitza kalidadea dago. Ez dut gehiago esango. Bizikletan asko ibiltzen da, ez dut esango hori denek elementua, ez da imenditsua, bale, ados, baino, eta zer. Eta nik adibidez entzuten baditut Donostiko taberna baten 25 urteko 5 neska mutil lehengunean entzunun bezala, lehengunean ez duela hilabete bat barkatu, oporra aurretikan junbartzirala aste nagusira Bilbora, eta gero esoketela asma Kopenhagera juteko, eta lotzen ari zian, nola posible ezan ez dakizein etxean gelditu, eta gero, eta 25 urteko persona batek agian ez du ulertuko bereen balio hori mugikortasunarena, eta zu Jon hemen zaudela, eta igual Madridera jungo za bisitatzea lagun bat, eta tren hartuko duzu, eta ez dakizer, alegia, oin derrepente ez da mundua askartu behar, eta ez da dena modernizatu behar, baino mugikortasunaren eta konektatua egotearen balioa personengan txartatua dago. Nire ustez bizitzetan dago, horregatik nire hon persona hauek gazte hauek entzuten, gazte hauek 25 urte inguruko unibertsitatea, eta esaten nuen, barruan daukate kontzeptua, barruan daukate mugitzearen zea hori, ez? Seguramente beste jende askok, beste patroi batzukin eta ez? Hori entzun behar dugu, historiak entzun behar ditugu, eta horri eman bartza dio erantzun bat ez gero, eske hona da, gero txarra da, hori beste kontua da. Eta nola egin, baina hor dago, ez? Eta nik uste horri ezin digula bizkarra eman, ez? Nire gaira ekarri eta euskaldun berri edo inmigrante baten lotura euskerarekiko, ez? Nik akordatzen nahi Sudako ikastaro bat, uztailan parte hartu nola, eta jende oso kritikoa, lebitasunaren asimetrikoarekin, eta gero hor bukatu ikastaroa, eta ondoan falta noen kamera bat, eta zalako Donostiar de San Sebastian, badaudela ere neska bat, ari zitzaion bere laguna atzerritarrari, ez dakit Finlandiarra zen edo ekialdekoa zen, ez nago seguru. Ari zitzaion esplikatzen bere mutilaguna euskera ikasten ari zela. Eta gero, mutilaguna etorri zen, eta hori da nik grabatu nahi nuen, ze lasaitasunarekin eta ze objektibidadearekin ari zitzaion kontatzen lanarengatik, perfila atera bartzulako, ez dakizer, horiek dira bizitzaren, horiek dira personen bizitza eta kasu honetan hizkuntzarekiko bizipenak. Onak, txarrak, bihotz gehiago, bihotz gutxiago, eta zer, baina persona horrek horrela bizi du, eta punto, ez dago gehiago. Nik irakurtzen duela inglesez gustatzen dudalako, edo euskera gozatzen dudalako, nik bai.
zen zergatik egin zuk horrela egitea. Probatu Mikel Laboaren kontzertuan Venezuelako nire lagun hau gonbidatu nuen bezala etortzea, esaten nion, no vas a entender.